Datorren astelenean Espainiako Auzitegi Nazionalean epaituko dituzte Euskal Herriko beste 28 gazte militantzia politikoa dela eta. Horrek elkartasun ekimenak azkartzea ekarri du azken 4 hilabeteetan. Epaiketa politikoen aurkako protesten bidean beste urrats bat eman nahi dute auzipetuek igande honetan Azpeitiko Loiola Basilikaren aurrean. Badakigun arren, salbuespen legeak Madrilek inposatzen dizkigula, badakigu ere borroka hori hemen Euskal Herrian irabaziko dugula. Orduan beste urrats bat egiteragoaz eta zabaltzen dizuegu deia igande honetan iraiak 21 Loiolako basilikan elkartzea, bertan agerraldi jendetsu bat egitea delako gure asmoa. Jasenitek aipatu bezala, Loiolan egingo dugu prentzaurrekoa, iritzen zaigulako Loiolak badaukala simbolismo berezi bat Euskal Herriak bizitan duen gatazka politikoarekin. Oraindik orain, gaur egun, badaude gatazka politiko tarmatuaren ondorio batzuk, gure ustez oso garbia direnak, gure auzi politikoa bat izan daiteke, orain dela gutxi burutu zen beste auzi bat ere bai, egongo direnak ere, auziperatu batzuk prozesatuak izan dira, dispertsioak bere horretan dirau, edo preso politikoen kontrako espetxe politika berak, edo ieslari politikoen kontrako jazarpenak. Oraindik iruditzen zaigu gauza asko konpontzeko daudela herri honetan. Eta orduan gure epaiketa bera ere bai hor kokatzen dugu. Auzi politikoa da, eta gatazka sortu zuten auzi politiko hoiei irtenbidea eman behar diogula uste dugu. Hor kokatzen dugu gure epaiketa eta epaiketaren aurrean egin nahi dugun lana bera. Horregatik Loiolarako deialdia. Argi dugu prozesu guztia ilegitimoa dela. Gure aurkako frogak batez ere dira torturapean ateratako testigantzak, aldarri politikoa dituzten kamisetak, gure etxetik hartu zituzten egunkari rekorteak edo festen ateratako argazkiak. Orduan, bueno, horregatik epaiketa politikoa den heinean ikusten dugu erantzuna ere politikoa izan behar duela. Beraz, gure jarrera izango da, oposiziokoa, oposizio aktiboa egingo dugu epaiketan zehar. Eta iruditzen zaigu, holako prozesu eta legin justuei, desobedientziaz erantzutea dela bidea. Eta uste dugu libre beti lotu da, elkartasunetik konpromisora. Orduan guri iruditzen zaigu badela ordua konpromiso horretan sakontzeko. Eta konpromisoa izan behar dela batez ere gatazkaren konponbidearekin. Orduan gaur egun lehen aipatutako gatazka politikoa sortutako ondorio horiei nola ematen diogun irtenbidea. Horretan aktibatu behar gara denok, ez bakarrik auziperatua gure jarrera desobedientearekin, edozein norbanako, edozein eragile, edozein pertsona, eremu guztietan, eta horretara dator Loiolan deitu nahi dugun agerraldi masibo hau. Gauzugu, Loiola bete behar dugula agerraldi honetan, eta eguerdiko 12 ahalik eta jende gehien egon behar dugula hor, eta animatu eta torri.